pasaden osteguneko Nafarrako gobernuko osoko bilkuran UPN, PP eta Voxek proposatutako hezkuntza legea onartu zen. Lege honek itunpeko ikastolen ratioak jaisten ditu eta erlijio ikastetxeen eta beste hainbat ikastola mantentzea ziurtatzen du. Onartutako legearekin itunpeko hainbat ikastoletako gelak itxiko dira eskola publikoak bultzatzeko. Lizarrako ikastola da beste 14 ikastoleen artean kaltetutako zentroetako bat Carlos Jimeno kontseilariak proposatutako legearengatik. Lodosako Ibaialde ikastolari eta Iruñeko San Fermin ikastolari ere eragingo die neurriak. Legea onartzearen aurrean Nafarrako gobernuko kideen arteko desadostasunek UPNek proposaturiko legea aurrera ateratzea eragin du. Legea PP eta Voxek babestu zuten, Kontigo Zurekin eta PSNek ezezkoa bozkatu dute, eta geroa bai eta EH Bilduk berriz abstentzioa. Naiz eta hauteskundeak aurreratzeko arrazoiak egon, ez dirudi hori gertatuko denik, PSNek azaldu baitu agintaldiaren amaierara iritsiko direla eta hauteskundeak aurreratzea porrota onartzea izango litzatekeela. Jazarpen poliziala salatzeko kutsipasa zaratatsua egin dute Gasteizko Alde Zaharrean ostegun honetan. Gaztetxeak deitutako mobilizaziora 100 lagun batu dira, aurreko ostiraleko gertakariak salatzeko. Izan ere, bi pertsonen arteko liskar baten harira, kalez jantzitako polizia batek pistola atera eta apuntatu egin zuen. Hori gutxi ez eta inguruan zegoen jendearen aurka ere oldartu zen ertzaintza. Iturriek azaldu dutenez, kotxearekin harrapatzen saiatuz edota jendea bultzatuz eta mehatxatuz. Gasteizko Gaztetxeak argi adierazi du, hasieratik abusu polizial hoien aurrean erantzun kolektiboak ematea beharrezkoa dela. Era berean ertzaintzak eta Gasteizko udaltzaingoak presentzia itogarria eta jarrera oldarkor eta txuloa dituztela ohartarazi dute. Ez da ertzaintzak azken egunotan egindako esku hartze bakarra. Hain zuzen, Errekale horren asteazken honetan gertatutakoa gogorarazi dute. Errekale hor auzo askea proiektuak azaldu duenez, poliziaren neurrigabeko presentzia bizi izan zuten asteazkenean. Jakinarazi dutenez, kale egoeran dauden hainbat pertsona auzora hurbildu ziren etxe batean sartzeko asmoz. Errekale horreko auzokideek proiektura sartzeko bideak azaldu eta eskura izan zitzaketen hainbat baliabide azaldu zizkietela adierazi dute. Auzora hurbildutako pertsonek berriz poliziak hara bidali zituela aditzera eman zuten. Bien bitartean poliziak auzoa hartu eta hainbat lagun identifikatu zituen. Hoiek horrela gaueko ordu txikietan ertzaintza auzokiden aurka oldartu zen eta zenbait pertsona zauritu zituen, bati gainera buruan zauri larri bat eragin zioten. Jakinarazi dutenez biktima ospitalean dago, harrikada batek burezurrean eragindako hainbat hausturarekin. Errekale horreko bizilagunek azpimarratu dute, poliziak pertsona zaurgarri hauek instrumentalizatu dituela, auzolagunak arrazistatzat edo hipokritatzat seinalatzeko. Bide batez, herritarrengandik jasotako elkartasuna goraipatu dute. Beste kapitulu bat zabaldu da Santurtziko udaltzaingorako azterketa publikoaren balizko filtrazioaren kasuan izan ere, ostegun honetan izan da kasua ikertzeko informazio batzorde bereziaren azken saioa. Horretan udal gobernuak ondorioztatu du besteak beste ez dela existitzen inolako probarik balizko filtraziorik bai ez da dezakeenik eta azpimarratu du aferan apurtu egin dela hautaketa prozesuari dagokion konfiantza instituzionala. Horren aurrean Santurtziko Euskal Herria Bilduk osoko zuzenketa aurkeztu du. Gure erabateko desadostasuna gaur gobernu taldeak, EAJko gobernu taldeak aurkeztu digun ondorio txostenarekiko. Datuak falta dira eta erantzukizun politiko guztiak aipatu ere ez dira egiten, alboratu egiten dira. Zentzu berean salatu nahi izan du kasu argitara atera zenean gobernu talde kide guztiek zekitela azterketaren zaintzakatea apurtu egin zela eta inork ez zuela ezer esan. Horregatik, EH Bilduk hainbat ondorio plazaratu ditu. EAJak informazio erabakigarria bazeukala, informazio hori erabili desitxuratu egin duela eta askotan eskutatu egin du. Uste dugu ezin duela egoera horrek, EAJaren egoera horrek udala zipristin du, Santurtziarren egunerokotasunean modu negatibo batean eragin eta zintzotasuna baloratu nahi dugu eta zerbait txarto egiten duenak jakin behar duela hori zuzentzen eta hori berbideratzen. Era berean koalizio subiranistak salatu du udaleko pertsonalaren politikak akats
akats larriak izan dituela eta hori ekiditeko hautaketa prozesuak gardenak, balioztatuak eta zaintzakate seguruarekin izatea proposatu du. PSeren eta Elkarrekin Podemosen botoei esker onartu dute osoko zuzenketa. Gogora dezagun pasaden azaroan Karmeletu Bia Santurtziko alkatezenak Sonia López segurtasun zinegotziak argugabetu zuela balizko filtrazioaren aurrean, ordutik krisia lehertu da herrian, eta otsailean Tubilak berak dimisio eman zuen, kasua ikertzeko batzordearen bigarren saioaren hasieran. Horiek horrela alkate berri aukeratzeko investidura egin zuten, eta Itziar Karrotzera jeltzaleak hartu zuen agintemakila, EH Bilduko Miren Matanzasek bozketa irabaziarren. Aurretik baina, berdako Eusko Alderdi Jeltzaleak kasua fiskaltzara igorri zuen, delitu zantzurik egon ote den argitzeko. Ekainaren 13rako hilabete baten faltan Euskalgintzaren Kontseiluak Euskaltzaleon martxaren aurkezpen soziala egin du Iruñeko Katakrak liburu dendan ordezkaritza sozial eta politiko zabalaren aurrean. Euskal Herri osoko eta espazio politiko desberdinetako 100 gora ordezkari sozial, politiko eta sindikalek parte hartu dute ekitaldian. Kontseiluak ekainaren 13an Iruña euskaltzaleen bilgune handi bat bilakatzeko deia egin duela azaldu du besteak beste Idurre Eskisabelek Kontseiluko idazkari nagusiak. Euskalgintzaren Kontseiluak elkarretaratze egin du Iruñeko Katakraken ekainaren 13an Nafarrako hiriburuan egingo den euskaltzaleon martxaren aurkezpen soziala egiteko. Idurre Eskisabel Kontseiluko idazkari nagusiak adierazi du ekainaren 13ko manifestazioa euskaraz bizitzeko baldintza errealak aldarrikatzeko izango dela. Uste dugu badela momentua ulertzeko norbanakoaren aleginetik harago euskaraz bizitzeko baldintzak sortu behar direla. Baldintza errealak, bai? Eta baldintza erreal horiek dira baldintza politikoak eta baldintza materialak. Aurkezpen honekin Euskal Herri osoko eragile eta norbanako euskaltzale guztiak deitu dituzte euskaltzaleon martxan parte hartzera eta zabalpenean laguntzera. Ekitaldira bertaratu diren 100 lagunen artean Lab eta Ela sindikatuetako kideak egon dira. Bilgune feminista, ernai eta gazte euskaltzaleen sareko kideak ere bertaratu dira beste askoren artean. Eskisabelek oroitarazi du ekainaren 13ko euskaltzaleon martxaren 3 zutabeak arratsaldeko 5etan abiatuko direla Antoñutitik, Runako parketik eta askatasunaren enparantzatik eta Iruñeko kaleak aldarrikapenez ospakizunez eta harrotasunez zeharkatuko dituztela. Zutabe bakoitza txupinazo eta pregoi batekin hasiko da Jon Celestino musikariak egun horretarako sortutako doinu baten eskutik eta Asisko Urmeneta, Patxi Uarte eta Malen Amenabar artistek egindako pankartei jarraituz aldarrikapena festa giroan egingo da. Ondoren 6 aldera zutabeek Gazteluko plazan egingo dute bat eta ekainaren 11an Urepeletik aterako den gazte euskaltzaleen martxa ere batuko zaie bertan. Azkenik edukiz beteriko ekitaldiaz gain amaiera berezi bat emango zaiola martxari azaldu du Eskisabelek. Udaberri beteetan gaude eta dagoeneko herritarrak lurrari, ilargiari eta guraldiari begira daude beren baratzetan lurra lantzeko eta ondoren barazkiak landatzeko. Horretarako laguntza ezin hobea dugu furgo baratzarena. Gipuzkoako herrietan barrena dabiltza agroekologiari buruzko laguntza eta aholkuak ematen. Furgo baratza gutxi gora bera ondala 10 urte baino gehiagoti dago martxan. Eta bere helburu nagusia da baratzetan hasi berri diren pertsonei laguntza bat ematea bezala. Ez normalian inoiz baratza landu ez duen batek ez dakin nondikan hasi eta bar, eta guk furgo baratzakin egiten deuna da ikastaro desberdinak eman, tailerrak eta bereziki aholkularitzak ematen ditu. Gipuzkoa osoan zehar dauden baratze parke desberdineta juten gea normalian hilian behin, udaberri udazken tarte hortan. Eta bertan edozein tailerrak ematiaz aparte, bertara gerturatzen direnei edozein duda edo dutena argitzen saiatzen gea. Hortaz aparte baita plantel ekologikoa eta saltzen dugu, irisgarriago egiteko eta hori da nagusiki. Furgo baratzan guztia agroekologiakin lotuta do, nekazaritza ekologikoakin noski, iruditzen zaigulako nekazaritza ekologikoa izan behar dula gure
oinarria eta etorkizuna. Eta orduan, bertan hasten dian guztiri, guzti horrekin lotuta ematen ditugu tailerrak, ez? Eta azaltzen dugun guztia, balorian jartzeko bertako barazkik, ekologikoak eta bar. 10 urte baino gehiago daramatzate furgo baratzaren bidez baratze zaintza eta lore zaintza ekologikorako aholkularitza eta salmenta zerbitzu mugikorra eskaintzen. Urtez urte gero eta herritar gehiago animatzen dira beren barazkiak ekoiztera. Hasiera batean, bazakit 3 baratze parke bat zeuden Gipuzkoa osoan zehar, 20 gora edo ia 30, ez? Eta orduan, urtetik urtea, leku berritan baratze parkea sortzen dihoazti, aurten adibidez Lasarten hasi galanian, eta bai dago interesoi eta jendeak badaukago hori baratzean lanean hasteko. Normalian, gazte-gaztek ez dira etortzen, nik esango nuke 35 urtetik aurrea edo etortzen dela jendia, eta pixka bat denetik, jubilatuak bai, baina jubilatuak ez dienak asko gerturatzen dira, bai familiak, bai banaka etortzen dianak, nik esango nuke pixka denetik izaten dela, bai bertakoak, bai atzerritarrak, eta denetik galdetzen dizue, edo noiz simaurtu behar dan, zenbat, ze landatu daiteken orain, baratza nola organizatu, pixka denetik izaten da. Eta orain udaberrian zer landatu dezakegu? Oantxe bertan, udako barazki gehienak landatu ditugu, tomatiak, piperrak, kalabazina, berenjena, letxugak, denetik jarri aldugu, orain lana egiteko garaia da. Eta bereziki begiratu behar duguna da, eguraldia baino gehiago lurra nola dago, beti esaten duguna lurra bustita balin badago, naiz da gaur izugarrizko eguzkiain oso bustita badago, ez da komeni landatzia. Beraz, hori bai eduki behar dugula kontutan. Eta gero ilargiarena hori kontsideratuko genuke plus bat. Ze hori kontutan edukitzeko ere denbora behar izaten da, orduan behintzat lurrari kasu egin lehenengo eta lurrengoa ilargi izango litzake. Apirilean eta maiatzean Gipuzkoako baratze parkeetan tomaten zaintzari eta mantentze osasuntsuari buruzko tailerrak eskaini dituzte. Tomatian argi eduki behar dugu, hemen Kantauri isurialdean asko sufritzen duela ezetasunakin. Orduan egin behar dugun guztia izan behar du ezetasun hori gutxitze aldera. Landatzeko orduan espazioak utzi, noski gutxi ureztatu eta landari inoiz ez busti, txupoiak edo altsumak kendu, landaria usteko nahiko aireatuta esango genuke. Eta gero, komeni da baitare kobre tratamenduak aldizka egitea, bestela askotan oso zaila izaten da hemen tomatiak lortzea. Baratze munduaz gehiago jakin nahi baduzue datozen aste eta hilabeteetan Gipuzkoako herrietan zehar ibiliko da kimu bateko furgo baratza. Doakoa da eta herritar oro gonbidatuta dago. Egongo gea Elgoibarren, Lasarte Usurbilen, baina edozein duda baduzue, kimu bateko web orrin edo Instagramen sartuz gero, bertan edukitzen dugu, urte osoko, hilabetero jartzen dugu egutegia, orduan bertan begiratu aldezue. Beti izaten da astelehenetik ostegunera, 6tatik aurrera. Nahi duena etorri dadila, baratze parke bertakoa ez du izan beharrik furgo baratzara gerturatzeko, edozein gerturatu daiteke, doainik da, eta dena gonbidatuta daude. San Telmo Museoa Goya Beltza, Motherwell Beltza erakusketa inauguratu berri du, arteak errealitatea ulertzeko balio du eta hain justu bi artista hauek horrelaxe lan egiten zuten, Goyaren Gerrako hondamendia seriak eta Guggenheim Museoak mailegatutako iberiar lana Motherwell artistarenarekin batera, garai batean bizi zuten testuinguru beltza kontatzen dute bi artistek. Goya Beltza, Motherwell Beltza. 80 hondamen eta amildegi bat. Eta, hor zerakustea, gure bildumetako Goian 80 grabatu, Gerrako hondamendiak seria, eta gero Motherwellen obra bat, dala Iberia izenekue, Guggenheimetik ekarri deune, eta orduan bi autoren arteko dialogo bat, bai ikuspuntu sozial batetik, eta artistiko batetik, eta hor esango benduke lotura handi bat daukabela igual beltzan erabileran.
Pasaia Itzaz Festivalaren 4. edizioari hasiera eman diote ostegun honetan. Nazioarteko 100 inguru dabiltza Pasaiako badiako uretan nabigatzen eta hala jardungo dute datozen 4 egunetan. Marinelek haizea eta olatuak baliatu dituzte badia barruan zehar nabigatzeko. Jaialdiaren inaugurazio ekitaldian urrunetik etorritako zein hurbileko egurrezko ontziek badiako barnealdea hartu dute. Besteak beste ikusgai dira Morgenster Bela ontzi erraldoia, Notre Dame de Rumengol karga gabarra tradizionala eta Etualdurroi fragata kortzarioa. Musikak girotu zuen arratsaldea, Pedro Pastor eta Bele musikariek San Pedroko frontoian eman zituzten kontzertuak. Ostiral goizean berriz, porrotz, txo, mik-mak txikia eta euskal balea zale bat umeekin elkartu dira San Pedroko udalaretoan, San Juan Baleontziaren historia eta ibilbidea bertatik bertara ezagutzeko. Festivalaren baitan, beste itzaz ekitaldi bat aurkeztuko dute, Galiziako Enkontros jaialdia. 1983tik antolatzen den ekimena da, 2 urtez behin egiten dena. Albaola Itzaz Kultur Faktoriak 2001tik edizio guztietan hartu du parte itzaz kulturak uztartzeko asmoz. Bakoitzak itsasoaz duen jakintza, lanbideak eta pasioak elkarbanatzeko. Korrika amaitu bada ere oraindik gurean bizirik daude honek utzitako oroitzapenak. Oier Inurrieta aurtengo mezugiletako bat izan da. Arabarra da eta berarekin elkartu gara mezua idazteko prozesua nola bizi izan duen ezagutzeko. Esperientzia oso potentea izan da. Urduritasunetik bizi izan dut gehien bat, baina aukera polita izan da. Ez dugu inoiz ahaztuko, nik uste dut oraindik ere ez dugula guztiz asimilatu egin genuena eta gertatu zena Bilbon egun horretan, baina orea eta ardura handia ere izan da. Nik behintzat urduritasunetik eraman dut. Uste dut lehenengo egunean ja zenbatu nituela zenbat egun geratzen ziren eta ordutik egon nintzen onda bat, 189, eta urduritasunetik. Askotan damutzen nintzen eta pentsatzen nuen ezko eman diot eta agian ez dago honetarako prest, baina oso gogotsu ere. Bereziki azken hilabetean behin mezua idatzita oso gogotsu nengoen ja denen aurrean irakurtzeko eta sekretua kontatzeko. Mezu bat idatzi zidaten, ekide batek eskatu zian kafe bat hartzeko eta inori ez kontatzeko. Eta orduan pentsatzen egiten, zer eskainiko zidan, imaginatzen nuen zumba proiektuarekin lotutako zerbait izan zitekela, Bilbon zumba egitea edo abestiari koreografia egitea. Eta eskainitzea nuen ez da espero, gainera abenduan izan zen eta inoiz ez gaude pentsatzen mezugile sekretuan ja abendutik. Eta sorpresan hartu nuen, egar batean hasi nintzen eta baiezkoa eman nion. Eta ordutik sekretua gordetzen alik eta beren eta beldurrei ere aurre egiten, ez? Halako horren irakurria izango den mezu bat idaztaren ardura, beste 6 pertsonekin batera idaztaren ardura, jendearen aurrean irakurtzearena. Inurrieta Karro esaten du 24. korrikako mezua Araban idatzi dutela. Izan ere, 7 lagunak Ozaetako herrian batu ziren lasterketa erraldoiaren amaieran, Bilbon irakurri zuten testua idazteko. Hasiera batean bideodei bitartez ezagutu ginen. AEKako arduradunekin batera egin dituen pare bat bilera, eta gero elkar ezagutu genuen lehenengo aldiz Altsasu. Bertan, elkar ezagutzeaz gain zehaztu genuen testuaren norabidea edo nondik norako batzuk zerbait eta zerrez, baina bertan ez ziren idaztenaz. Hortik eta aste betera Ozaetan Araban bildu ginen gara Ionsok gingunean, eta hor urduritasunak alde batera utzita lanean jarri behar izan ginen. Pare bat egunetan testua osatu behar genuelako. Niretzako oso berezia izan da, mezua Araban idaztea. Esan ziguten hasiera batetik, asteburu bat pasatuko genuela mezua idazten eta Ozaetan izango zela esan zigutenan asko postu nintzen, gainera gara Ionsok gingunea tokizoragarria da. Nik uste dut kariño handia hartu diogula denek eta zoragarria izan zen, egia esan, Araban idaztean mezua. Niretzako hilabete horietan urdurien jartzen duen gauza zen pentsatzeak hainbeste pertsonen aurrean irakurri behar genuela. Eta egun horretan ez dakit nola, baina uste dut denek egin genuela primeran. Irrikitan gauden nik uste behingoz gainetik kentzeko, eta
Ni azkenan nintzen irakurtzen, ordan pentsatu nuen, beste seiek haien zatia esan badute, bai ala bai, nire esan beharko dut. Ze askotan pentsatzen nuen igualen nintzela gai izango, baina oso gogotsu gaunden. Niretzat oso impactantea izan zen, hainbeste pertsona egotea guri begira eta horrenbesteko isiltasuna ere aldi berean. Horrek bai jarri ninduela oso urduri momentu horretan. Korrikan aktibatu zen jende guzti hori gero ere adibidez AEK-aren 12. egunean ikusi da. Euskara izaten jarraitzen dugula behin korrika pasata eta ikusten ari dira proposamen desberdinak, ekintza desberdinak, mobilizazioak eta uste dut korrika, bi asteko, 11 eguneko oasi txiki bat dela, baina euskara izaten jarraitzen dugula hemendik eta horrengoro korrikara bitartean eta jarraituko dugula ere. Testuan gorputz bati egiten diote erreferentzia mezugileek, eta naiz eta eurek hasiera batean interpretazio konkretu bat eman zioten hitzari, ondoren jendeak beste era batean ulertu izanak, euskarak duen erakargarritasuna erakusten duela azaldu du Inurrietak. Uste dut izan zela, korrika egitaren metaforarekin, gorputzarekin egiten dugu korrika, herria, hizkuntza, uste dut, zazpi ulerkera desberdin eman genizkiola gorputzaren metaforari eta zazpiak oso interesgarriak eta orain jendearekin konpartituala ere ikusi dugu jendeak beste modu batean ere interpretatu duela eta gorputz desberdin asko marraztu ditugu azken hilabete honetan. Denak oso politak uste dut guk jarri genizkion hitzak izan zirela konprometitua, askotarikoa, indartsua eta uste dut hori erakutsi genuela korrikan. Larun batean, momentu batean gauean, ari ginen, kea botatzen burutik, leherre egina gauden, eta nik tarteka esaten nuen, ez dakit denbora emango digun testu ateratzeko. Eta igandean uste dut argiago ikusten genuela. Esango nuke nahiko ondo joan zela, azken finean 7 pertsona ginen bakoitzak ekarpenak eta filtroak jartzen zizkion besten ekarpenei eta nahiko errez. Oianaren papera oso garrantzitsua izan zen, nire ustez, botatzen genituen ideiak hartzen zituen eta segituan modu poetikoago batean edo eskaintzen zizkigun bueltan eta pixkat izan da bera gure gidaria. Nik benetan ikusten dut gehien bat Gasteiz mailan, gehien ezagutzen dudan errealitatea da, baina uste dut eskaintza oso polita egiten ari dela eta bereziki gaztetasunetik ere egiten ari dela, ez? Auzo desberdinetan, zubi desberdinak eskaintzen ari zaizkio, hizkuntza desberdinetatik jendea gurera ekartzeko, benetan proposamen interesgarria geroz eta espazio gehiago ditugu Gasteiz batean, euskeraz aritzeko, aisialdian, uste dut ere Arabako beste lurraldeetan ikusten ari garela ze proposamen ari diren jartzen mai gainean, Mendialdean, Trebiñun ere, Trebiñu eguna egin dute duela gutxi, Lautadan, uste dut, badakit tokian, egoera desberdinak daudela Euskal Herrian, baina Gasteizen erabilerak esango nuke gora egin duela, esaten butenaren arabera, eta nik ikusten dut joera hori. Uste dut korrika egiten jarraitu beharko dugula egunerokotasunean, ez? Eta bereganatzen gaur egun arrotzak zaizkigun espazioak eta lortu izan dugu, Gasteizen duela 5 urte baina askoz gehiago entzuten da euskeraz eta ari gara. Hortik, uste dut, asmatuko dugula batzuetan, beste batzuetan ez, baina horretan jarraitu behar dugula ez. Ez dut uste inoiz bukatuko dugunik, edo behintzat ez dugu segituan ikusiko. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Lokartu garun ataloratu dira sentimenduak, borrago matarkatza berri azten liburuak. Azkenek hori aldeak txakurak biren zitula, izango diotare bar ikusten badigu me mata. Gaztetan behar maga pa saber lo que pasa, horti mugan zinez dar hori, no me juzgues hermana, que tú sabes que ahora soy yo el que le manda. Bota, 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 código azken siesta. Loca, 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 tu pijama festa. Bota, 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 y pijama party. Loca, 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 pijama party. Nire pijama gordetzen ditu, azken eguneko aztarnak. Nire eskuarnean margo zenitun, zugana iristeko markak. Loreak bezala
uda berrian, polinizatzen zu gerturatzean, errekako ura doan moduan, doa dena azkar gela barruan. Larrutan biok besarkatuak, ezkutatuak, gaztuak, gaur gertatutakoak gelditzen da paktatua. Batzutan guk sentitutakoa, guztuta sutxua izango da maitatua. Barruan ditut tripazorriak, y yo también bien zorra. Campoan ditudenak begira, y es que esto es lo que toca. Tócame, que yo decido el cuándo, el dónde y con quién. Y aunque dije quiero ser tu bebé, este año mentir se me dará bien. Bota, botaco de Bastián siesta. Loca tu pijama festa. Bota, y pijama party. Loca, pijama party, jolas te parchís, te como la pieza y luego achis. Pijama party, jolas te parchís, te como la pieza y luego achis. Pijama party, jolas te parchís, te como la pieza y luego achis. Pijama party, jolas te parchís, te como la pieza y luego achis.